Non guztioi, eskerrek asko etortzeatik. Dakizuen bezala, atzo kutsako administrazio konselioa izan gendun, eta hainbat berri baditugu iru Euskal Kutsetan en, izango diren administrazio batzarrorokorrei dagokionian, eta dagoeneko iragarria dagoen privatizazio prozesua dela. Eta neurri horretan Euskal Herria Bildutik egiten dugu balantzea gazi gozoa da. Gozoa bada, atzo lehen aldiz, aurreratea aurrera atea zelako, IRPH klausula bertan bera usteko agindua esigitzea kutsako administrazio konseiluak kutsabankeri, kutsa baita kutsabankeko euneko hogeita mabiko jabegotza kana. Hori beraz, aurrea ateazan, Kutsako Administrazio Konseiluak, esigitzen dio Kutsa Bankeri, IRPH e klausula bertan beragiat du dedila, baina retroaktibitatez, itzuli diezaiela eundaka erritarrei, bi mila mairuko azaroak batetikan bertan bera gelditu denez, klausula gehiagizko honen aplikazioa gehiagizko kobraketa hoie guztiak itzuli ditzala. Eta bestetikan aurrera atea li izan gendulako epaiak dagoeneko ja ateatzen ari dienez esan ez IRPH klausula gehiagizkoa dela, kutsabankek ez tiesaiola errekurso bideari eutzi. Ez, dagoeneko ateadan epaiari dago ez eta etorkizunean atera daitezken nahi daukionean. Hori berri hona da, bengo zen hori atea gendulako. En keskatzekoa da nola nahi ere, beste behin kontrako bozka eman ziotela proposamen honi, bai PESEK, bai PEPEK, bai PNVK ere. Eta kezkagarria da, izan ere, momentu honetan, hainbat, herritar, hain egoera latzian daudenez, kutsabankek izan behar duelako egoera latzauek konpontzeko erremintetako bat, eta ez, hauek lastu eta gogortuko dituen eragile aktiboenetako bat. Eraberean, gazi gozo horretan, gazia bada, desjabetzei daukionian ere... ...ezin izan gendulako lortu urratxikan eman dedila kutsabanketik. Berriro ere esigitu baiken dun, hainbat erritar, ari direla... ...beraien etxeak galtzen eta kutsabank delako adostasunetara iristeko zaitasun gehian jartzen ari dan finantza entitatea. Eta hori egiten du, hain zuzen ere, degindos, dekretua bere osotasunean etengabea aplikatzen ari delako. Naiz eta, badagoen artikulatu bat, aukera eman alko ligukena, Euskal Herrian ere, degindos, dekretu hori bertan bera lagatzeko. Kutsabank ez da hori egiten ari. Eta atzo, berriro ere, PSEK, PNUek eta PPek Euskal Troikak uko egin zioten eundaka Euskal Herritarrek behaien etxeak mantentzeari ba, aurre egiteko garaian. Eta hirugarrenik aipatu nahi dugu privatizazio prozesu honetan benetan kezkagarria dela Euskal Herriko ikuspegitik eta Euskal Herriaren eraikuntzatikan nola ari zaion men egiten Madriletikan etortzen ari den en, mandatu orori. Izan ere, daki zuten bezala patronatu izateko prozesuetan, Euskal Kutxen legean egokitu egin behartzen parlamentuan. Euskal Kutxen legea dagoeneko ez da egokituko eta prozesua, privatizazio prozesua guabian jartzeko, Kutxen lege estatala hartuko da oinarri. Eta ez hori bakarrik, estatutuak, patronatuaren estatutuak, Banko de Espainiak honetxi beharko ditu. Eta ez hori bakarrik, patronatuko kiden osaerari azken onespena Banko de España keman beharko dio. Alegia, prozesua bera bideratzen ari da Madrileko mandatuei, Madrileko legediari eta Madrileko supervisioari meneginez. Eta hori, Euskal Herriko ikuspegitikan benetan larria da, ditugun eskumen bakanak, alde bate alagatzen ari dielako, eta ditugun erreminta legal bakanak, era baten, aulak izanagatik ere Euskal Kutxen legea izan, eh, izan zen bezala, hori ere alde batera lagatzen ari delako. Beraz Euskal Herria bildutikan bai apustua berresten dugu administrazio kontseiluan, Batzarrorokorretan, kalean eta eregilekin batera lanean jarritzeko asmo guztia dakagula, finantza entitate publiko eta sozial bat mantentzeko, izaera publikoa eta kontrol publikoa amen mantentzeko eta kutsa bank, eta beraz kutsa, izan dadin erraminta nagusietako bat, herritarren eta erregintzaren beharrei erantzungo diena eta eskaltetan arituko dena.